kartak, pizkak, trebolak, diamantak, ikusi dezakezu, begiratu denak ezberdia direla, bai, kolazten duzu punkerrean, edo ez? Bueno, baina ezagutzen duzu, más o menos, bai, oso, eta oso erreza da inautek egin baramena. Inautek hartu dugu karta bat, bale? Hartu duzu karta bat, eta erakutsiko direzu jende guztieri. Baina inaut, oso importante da, bueno, igual urrun zaudeten, igual ez duzu egondo ikusiko, baina, bueno, hemen gertuan zaudeten, ikusten bali baduz bere, nahikoa, bale? Pero zumeri ikusi. Importante da, nik karta hori ikustea. Nik karta ikusten bali badu, oso sorpresa garako niretzat, karta zein ez asmatzea, bale? Denak ezberdinak, pikak, trebolak, diamanteak, bale? Inau, jarri lauratzen da, eta ikusi bat, hartu ez? Ikusi bat? Venga, erakutsi guztia, inau, dikatu behiratzen. Bai, inau, eta bukatzen duzinan abisatu, bale? Ikusia? Perfecto. Karta guztiak ezberdinak, pikak, trebolak, diamanteak, eta inautek bakat. Inau, utzi zure karta hortik tartean, nahi duzun tokian, bazen nahi duzun karta eta utzi berrian, nahi duzun bezala. Ikusi zelako baldintzak, perfilek ez du horrela egiten. Inautek nahaztu ditu kartak. Hartu du karta bat, egin dio sinaduratxo bat, eta sartu duna... Ai, ez dizut esan. Barkatu, ez diot esan, ez? Barkatu, lapikoa parezaite, inautek, parezit. Barkatu, inautek, barkatu. Egin sinadura bat. Ni karta zein den ez dut ikusi behar, egin sinadura. Badaki zein den, inautek.